Ongi, eta zer zuen 1982ko txapelketa horrek, Andoni? Zerekin nondi zetorren, zintzen testu ingurua? Bai, testu ingurua zen, 80an jokatu zela, aro berriko txapelketa, lehenengoa, nagusia, eta Euskaltzaindiaren asmoa 3 urtero egitea zen. Eta naiz 80 eta 82 azaldu, 80ko erregegunean jokatu zen finala, eta 82ko abenduaren 19an, beraz 3 urte pasa ziren. Hortik zetorren. 80an zerrenda itxile egin zuen, konbidapen jakinekoak egin zituen Euskaltzaindiak. 82an ez, 82an irik egiten da fase hori. Lehen da biziko aldiz? Gutxi gora bera, irekia edo? Bueno, 70ko hamarraldian eta herrialdekako txapelketek ematen zuten eskubidea. Orain ez da herrialdekak horik egiten, 80an baizik 18 bertsolari izendatu eta bar, eta 82an ez, 82an irik egiten da prozesua. Baina jartzen da, udaberrian sail bat eta udazkenean bestea. Udazkenean zeinek hartu dezakete parte, lehengo txapelketetan parte hartu zutenek eta bar. Eta aldiz, atea irikitzen zaie, udaberrian parte hartzeko bersolari gazteagoei, 70ko hamarraldian txapelketan ibiliet zirenei eta hoiei. Nahi duen guztiari gutxi gora bera edo? Bai. Nahi duenak parte hartu dezake? Bai. Beraz, udaberrien abestu zuten, bertsotan zekitenek eta nahi zutenek. Bai, bueno, zekitenek ez dakit zeharpegik ere esan duen, baina bai. Bai, 50 lagun apunta uzian, udaberrirako. Eta bai, horra ipatzekoa da, esate bateako 70ko hamarraldian, txapelketa nagusirik etzenean, hainbat herri taldek eta egin zuten lana bertsolari gazte eta nobelentzat txapelketak antolatuz. Oxini alde eta hori da? alde, Gabirin. Bai, orain 50 urte bete ditu. Hori da, Zepaisaria, Iria Zabalen, Horixe saria, Artxanberri, Zaldibin, Horixe, Lizardi Zarautzen, Taket saria Mungian, hor lana egin zen, herri erakunde, herri taldeen aldetik. Eta hortik etorri ziren bertsolari batzuk, gazteak eta ez hain gazteak. Eta 50 horietan horiek topatuko ditugu. 70ko hamarraldian gazte eta nobel deitzen zen bertsolariek oain 82an parte hartuko dute. Eta baita ere parte hartzen dute, 80an hasi berri ziren bertso eskolaietako ikasleek ere. Bertso eskoletako lehen da biziko? Bai, baina ez dira ume-umeak, eta gazte-gazteak ere, 30 urtetik gorakoak eta hola dira. Eta gero euskal kultur munduan pixu izan du jendea, Xerra Etxebarria bat, Koldo Tapia bat, aurre, perfil horrek ere parte hartzen du 50 horietan. Esan nahi du, nasketa oso politia sortu zela hor, ez da? Bai, nasketa interesgarria sortu zen. Eta, bueno, 50 horietatik lehenengo 24 aukeratu zituzten, eta gero 6 baino ez. 50tik 6 sailkatu ziren ja esango dugu udazkeneko fasera, ez da? Udazkeneko faserako. Haze galbae. Bai, galbae, estua. Eta horrek sortu zituen baita ere kerkikraka batzuk. Orduan bertsolaritza ez zegoen autoantolatua, batzorderen bat edo bai, Euskaltzaindiarekin hizketatzeko, baina, bueno, sortu ziren hor kerkikraka batzuk, bai, horregatik, 50tik 6 baino ez zituztelako auketatu gero udazkenean parte hartzeko. Eta gero udazkeneko horiek esan dugu, 6 horiek nahastu ziren udazkeneko beste 18 bertsolarirekin. Izen potoloko bertsolariak, ez da? Eta gainera Euskaltzaindiak lortu zuen, 80an ez bezala, 80an parte hartu ez zutenetako bi izen handi parte hartzera animatzea. Lazkano? Imano Lazkano eta Jon Lopategi. Jon Lopategi zeina buruz-burukora iritsi zen, ez da? Urte horretan? Iritsi zen, urte horretan, bai. Eta 70ko hamarraldian ere finaletan kantatua zegoen Jon Lopategi gaztego ura, bai. Kontua da, Andoni, 80ko txapelketa Amurizak irabazi zuela, eta hor ere kerkikaraka batzuk sortu zirela, ez da, Amurizaren txapelarekin, denak ez zeuden erabat ados. Bueno, ez dakit txapelarekin, bai, ez, bersokerarekin igual, ez da, bersokera egin zen bitxixamarra, bere euskera batua,
bere kantaera, bere doinu berriak zenbaiten belarritan ez ziren lehen bizikotik sartu. Baina nik uste dute gero plazaz plaza eta formatoz formato erakutsi zuela sekulako bertsolaria zela. Bai, hori Lizaso eta Peña lehen aipatu dituzu gazteak, ez da? Sariketa haiek egositako edo prestatutako gazteetakoak izango ziren Lizaso eta Peña? Bai, bueno, 6 horietan, udazkenera pasaziren 6 horietan hor zauden, Sebastián Lizaso, Angel Mari Peña Erikano, Milian Telleria ere bai, Mikel Mendizabal ere bai, eta gero gutxiago ibili izan ziren Altuna, Azpeitiarra eta Otaño Urnietakoa. Pentsa, irudiak ikusten ari naiz, eta horre, Sebastián Lizasok ez da urte izango zituen, Bai, euskalo. Hor. 24 bat, 24 urte, euska hor, bai. Muepa. 24 urte euska Sebastianek hor, bai. Ez du ematen, ez da? Eta Peñak bat gehiago. Bat gehiago. 25 urterekin finalera iritsi ziren. Bai, dotore, Bai. Haze finalak, Bai, orduan, gero gazteagoak asko ikusi izan ditugu finaletan, 19 urterekin eta sartzen, baina orduan ibilbide bat egin beharra zegoen, eta hauei orduan iritsi zitzaien. Eta Andoni, zu etzinen ibili sariketa hoien zirkuito horretan, zu... Bueno, 92an hasi nintzen, finala baino 3 hilabete lehenago edo, udaberriko fasea eta udazkenekoaren artean irabazi nuen lehenengo gazte txapelketa. Goizetxo antolatu zuten hau zuretzat ez da? Bai, urte beteko izola. Bueno, kontua da, lehen esan dugu buruz-burukora Lopategi iritsi zela, eta aurreko txapela baieztatuz berriz ere Amurizak irabazi zuen txapela. Berriz ere Amurizak irabazi zuen txapela, bai. Bi bizkaitar, berriz ere, txapeldun eta txapeldun orde. Enbeita izan zen aurrekoa. Aurrekoan txapeldun orde Ion enbeita izan zelako, eta hori nobedadea zen. Baserri, Txirrita, Uztapideren garaietan, beti Gipuzkoarrak izan ziren txapeldun, eta txapeldun orde ere, bai ez esango nuke ia, baina 82an Bizkaia nagusitzen da. Bueno, esan dugu Xabier Amurizak irabazi zuela bere bigarren txapela egun hartan. Gogoratuko dugu momentu hori, Xabier Amurizari txapela jantzi zioteneko momentua, eta jarraituko dugu berari buruz hizketan. Xabier Amuriza, txapeldun. Ohore handi bat da, zuri txapel eder unen eskaintzia. Hortxe. Haze irudiak, Eta keinu berdinak egiten jarraitzen du, Amurizak, Eta haze futatekoa, Amurizak. Bai. Eta txapela jantzi ziona berriz, doministiko apelidua zeukana. Bai, esan, Aritxelar. Aritxelar. Bat futatekoka eta bestea doministikoka. Haze indarra. Atzeko terziopelo edo lona gorri horiek haze oroitzapenak ekartzen ditu. Alfombra hori, bai, hori da 82koa, eta nik esango nuke 86an ere, nahiz elkarteak antolatu zuen, Euskaltzaindiak alfombra utzi egin ziola elkarteari. Orduan, akaro zertzen dezgenekin ez. Ez, eta hortxe denak. Kantatzen gendun, arrenpean. Hortxe denak. Ikusten dugu begira, Bigarren txapelarekin Xabier Amuriza. Txapela benetan irudiarrak. Eta ze izan zen hau, konfirmazio bat, esan dezakegu, aurrekoaren hemen nago ni bat? Bai, konfirmazio erabatekoa esango nuke, bigarren txapela, lehengo estiloan kantatuz, berrikuntzak eginez, baina, esan dezagun baita ere, Lopategi ondila zela, eta buruz burukoan estutu zuela, eta,